decidido seguir con más fuerza si cabe al frente de la presidencia del Gobierno de España. Zen olako agerraldia Pedro Sánchezena egun historikoa zalantzari gabe, mugarria izango dena, izango ote da Euskaldunon aldekoa Sánchezen erabakia. Ikusten da baina, eskuina ez dela inondik inora pozik, bazirudien Moncloa okupatzeko prest bazirela. Oraindik, tarte baterako izango dute Sánchez eta badirudi nahiko indartsu datorrela, lehenengo erreakzioak biltzen ahalegin dugu gara. Esta decisión no supone un punto y seguido, es un punto y aparte, se lo garantizo. Eta zen olako jakimina ikusmina eragin duena Sánchez presidenteak azken 5 egunak hausnarrerako hartu ditu eta 5 egunez babesa jaso du, baita egurra ere, oraindik ere, presidente izaten segituko duen Sánchez jaunak. Por eso asumo ante ustedes mi compromiso de trabajar sin descanso, con firmeza y con serenidad por la regeneración pendiente de nuestra democracia y por el avance y la consolidación de derechos y de libertad. Jakimina, ikusmina, zeresana, zenbat eta zenbat iruzkin sare sozialetan, edabideetan, iritzigileak, akaso hori helburua bazuen lortu du eta alderdi guztien erreakzioak ere heldu dira, pixkanaka guztiek dutelako zeresana honen inguruan. Portada guztietan ere agertu da, baita beste kontinenteetan ere argi dagoena da, Hego Euskal Herrian eragin zuzena duen Moncloan segituko duela momentuz Sánchezek eta hori dela gaur albiste nagusi. Eta doinu aldaketa ere bai izan ere badakizue sare sozialetako isla ekartza dela. Geure misioetako bat zer diote sare sozialek hain zuzen ere agerraldi honek esandakoari buruz, utzitakoari buruz, interesgarria iruditu zaigu besteak beste lawfare bat nola egin daiteken. Bineta batzuk ikusi ditugu halako pasillo arteko elkarrizketak, zer nola kozinatu daitezken halako auziak edota ustezko ikerketak, leporatutako ustezko delitu horiek ene bada, haze saltxa. Tira, Patricia Zentenoren isa kontura joko dugu, izan ere bertan, esango dizugu Sánchezen gorpuzkerari. Azterketa egin nahi izan diola, besteak beste, lehen irudi horretan triste ikusten genuen López jauna kaso, baina tristura hori altzen gaur adierazi nahi zuen sentimendua. Itxura guztien arabera ez, izan ere, bertan analisiari segitu ezkero, keinu ezberdinak aztertzen nola daukan aurpegi espresioa, ea hortzak estututa dauzkan, ez edota begietatik zer esan oteten digun. Gauzak honela ikusten da, aurrera dijoala eta diskursoan nolabaiteko indarra hartzen badijoala, ez direla, gai errazak eta pertsonaliki ere ukitzeko arriskua izan arren, babes hori jaso duela. Eta babes hori jaso duen heinean indartuta ateratzen dela, eta besteak beste halako arrotasun puntu bat ere atera duela, karguan segituko duela, eta inoiz baina irmoago, eta ea zer ekarriko ote duen Sánchez jaunak gaurko agerraldi interesgarri hau ikusita. Baina sare sozialetan gauza gehiagore aurkitu ditugu. Milaka ikustaldi izan dituenak Faku Diazen saiokoak izan dira, zizkamizka bat ekarri dizuegu ze agerikoa da, 25 urte baina gutxiago dituzen guzti horiek manos limpias zer den ere ez duzue jakingo, ezta? Memoria historikoa, gaur egun informazioa datzeko bideak kanalak 11 dira, eta telenibista konbentzionala zaratago, hauxe, sare sozialen bidez eta zuzeneko saioen bidez, hainbat eta hainbat kazetarik eta ikerlarik egiten dituzten analisiak publiko zabalak lagunduta. Miguel Bernat, quien concurrió a las elecciones europeas de 1987 por el partido neofranquista Frente Nacional, la refundación de Fuerza Nueva de Blas Piñar.
Izan ere ez da aztekoa Feijóo jaunak babestu duen egoera do saltxa-maltxau, hau da, Alderdi Popularrak babesten segitzen duena, nolait instrumentalizatu dutela, sasi sindikatu edota ustez bestelako jarduna duten erakunden bidez. Kasu honetan, manos limpias deritzon hau, ez da ez atzoko kontua eta Euskal Herrian zoritxarrez aski ezaguna, baina esandakoa 25 urtetik berakok eta beste hainbatek ziur ez dakizuela nork zuzentzen duen, entzun duzue, izen propioak badauzkala, Fuerza Nueva delako horretako partaidea zuzen ere, zer gehiago? A sus 82 años de Bilbao y abogado de profesión, lleva notable parte de su carrera exclusivamente denunciando. Aproximadamente 30 años poniendo denuncias como un campeón. Eta barre gura ematen duen arren, pentsa hamarkada hotan zenbat eta zenbatek izan dituzten alako auzipetzeak, baita zigorrak ere, eta aipatu dizuegu Euskal Herrian alako kontuen berri ere badugula, baina ez gara urrunago joan behar, edo urrunago pixka bat joan da, baditugu Monika Oltraren adibidea Valentzian, Portugalgoa, orain gutxikoa, Brasilgoa, zenbat eta zenbat ezkerreko mandatari, agintari arriskuan izan diren, baita kartzelaratuak ere, hain zuzen ere, eskuinak boterea eskuratu ahal izateko. Gauza larriak dira, eta akaso batzuetan larritasun hori jakiteko egon badagoela, era ezberdinetan adierazi behar da. Manos Limpias admite la posibilidad de que su denuncia contra Begoña Gómez se base en noticias falsas. Eta barregura bai, baina 24 orduko tarte urrian salaketa hau egiazkotzat jota, nolabait, honezkero inputazio bilakatuta zegoela erakutsi edo ala ulertan hasi nahi izan zen, nahiz eta inputaziorik ez egon, epaileak horren araberako ebazpenik ez atera, eta ustez sare sozialetan agertutako informazio fidagarriak aintzat hartuta. 24 ordu eskasean, baina sindikatu honek atzera egiten du nolabait, baina teilatua, pareko teilatuan botaz bestelako harria, esanaz eurak saretan irakurritako zerbaiti buruz ari zirela. Baina ze Davide dabiltza alako informazioak gezurrak, buloak edo fakeak zabalduaz? Cuando Ayuso llegó al poder y le hicieron como la reunión de cómo es que funciona el sistema de la derecha española y todo eso, entonces le dicen, mira, esto es muy sencillo, Isabel Natividad. Lo que se hace aquí es lo siguiente, con el dinero que tenemos en la Comunidad de Madrid, se lo damos a una peña muy poco deseable y muy turbia para que monten pseudomedios de comunicación, medios truchos, como El Debate, como The Objective y todo eso, para que saquen las noticias que nosotros queramos, claro, y con eso ejercer presión para que sindicatos truchos ultraderechistas que son de nuestra cuerda puedan coger las noticias y llevarlas a la judicatura y a partir de ahí generar casos, juicios contra la peña que no nos cae bien. Ojo la nave. Eta ondo azalduta, labur esan da nola funtzionatu dezakeen lawfare delako honek. Esan da bezala, Euskaldunok honezkero akaso zerbait ezagutzen du guzti honi buruz? Bai, esan genezake baietz, baina gaur Sánchez da protagonista. Gauzak honela, Ayusoren eredu horretan ez dugu aztuko, Alderdi Popularreko buruzaietako bat dela, zein da kontua, azken kolpe hori, azken behar garrantzitsu hori, aktualitatearekin zerikusia zuzena duena, botere judizialaren independentzia falta, berritze ez Alderdi Popularrak blokeatzen duen hori hain zuzen ere akaso? Me imagino a Ayuso diciendo, ¡ey! Solo faltaría que todos los jueces fueran amigos nuestros. Y entonces le dicen ellos, no te lo vas a creer, Isabel. No te lo vas a creer. Ba, gauzak honela, alako satira momentuak izan badaude, baina argi, baina gehiago haserre bizian delako, ustez Sánchez garaitutzat ematen zutelako, edota Feijóo berak egunotan esan duelako, Sánchez honezkero erabatera alabestera iragana dela. Argi dagoena da, egiazko kontzeptuak, egiazko gertakariak eta analisiak, eta baita baieztapen politikoak ere baliatu behar direla, bestela ez da joko garbia, eta beraz ez da ez inolaz ere demokratiko. Urratsak emeteke badaudela aitortu du Sánchezek berak, grina adierazi du horretan urratsak emateko izan dadila euskaldunontzako horretarako akaso aukera ez dugu ahaztuko eta estatu plurinazionalen eztabaida pizten ari den garaiotan etorri dela eskuinaren oldarraldia. Sánchez kartzelan sartu nahi ote zuten. Astakeria ote da hori ala eta
esan dugu bezalaxe, aurretiaz ere gertatu da ez urrun. Eskuina, nola egongo ote da? Nola bukatuko dute gaur eguna edo eta bihar esnatu? Sánchezen iragarpena heldu da azkenik 5 egun eta gero Maider Galardi ziur baduela zer esanik, kinielak hainbat eta hainbat kontu zuen, baina oro har guztiok nolabait bagenuen alako txoritxo bat hemen alde batean zein bestean, baina jakin bagenekien Sánchezen estiloa ez dela amore ematea, bere alde ilun guztiekin, bere aldekoak, aurkakoak, tartean kolokatzen direnak ere ugari dira, ez baita izaten kritikari gabeko politikaririk, baina Maider, ze susmo zenuen aurrera segitzeko asmoa duela, egungo exekutiboak, atzera egiteko? Gabon, nik usteet oso gutxi jarri zala mahai gainean Sánchezek dimisioa emateko aukera, naiz eta, nik usteet proiektuaren alde egin duen eta ez marka pertsonalaren alde bakarrik, zela ingoazun ere etzan izango oso aukera etxarra demagun utzi eta Europan postu hon bat eukitzeko moduan egongo zan. Baina, personalismoak bai kanpoan, baina baita ere Espainian eragina du eta nik uste Sánchezek daraman ibilbidearekin aurre ikusi genezakela dimisioa etzela horren aukera erreala. Bai, gainean egon zen nik uste toki askotan agian konfiantza mozio bat eskatuko tezuen. Posible da beranduago etortzea, baina nik uste oraingo jokaldiak aukera eman diola, behintzat baduen gobernu honekin segi ahal izateko. Ez dira horiek bakarrik arrazoiak, gero nahi baldin baduzu ingo izuten nik uste Sánchezen jokaldi honen analizioa 5 puntutan edo markatuta dakat. Baina bai iruditzen zaitena da jokaldi ona eta argia izan dan arren falta izan zaiola pixka bat borobiltzea. Nolabait ezakit nola esan, oso aurre ikusi zitekeen zerbait balitz bezala eta orain sareetan bere alde egin zutenek asteazken gauen ostegun goizen, iruditzen zait pixka bat engainatu gaituztenaren edo sensazioa ere zabaldu dela. Ezakit hori neurtu den ondo, batetik kohesioa, uste hortik arago doan zerbait dela, ez dela bakarrik bere marka indartu ateratzea, baina uste jokaldi ona izan da ere borobiltzea falta izan zaiola. 5 puntu horiek badituzu, ez dakit, baduzun aukerarik eskema hori geuran ere azaltzeko? Niretzako batetik bada gauza bat, eta hori ados egongo gera ala ez, baina berregituratza edo erregenerazio politiko hortan eta gizontasun berriak eta diskurso feministek tokia duten tokian, naiz eta esan dezakegun bere emaztea erabili duela, naiz eta esan dezakegun diskurso feminista baliatu duela, erabili duela, uste dut, mai gainean jarri duela personala eta politikoa nahastu daitezkenaren puntu hori edo marko hori martxan jarri duela eta hori onuragarria izan daitekela beretzat, batez ere hain ezkerrekoa dela behin eta berriz aldarrikatzen duenean. Bestalde uste eta agenda markatu duela, ez da gogoratzea, baina Sánchezek hau tuit bidez adierazi zuenean aurreko astean, egun berean bere emaztearen aurkako inputazioa zegoen, berdin du lawfareren, berdin du gezurraren, berdin du funtsik ez dute, baina horiek izango zian titularrak eta lortuzun portada bera izatea eta eztabaida aldatzea, ez? Eta gaur ere medio guztia eskuin eta ultra eskuinari begira egon beharrean, berari begira daude eta uste, hori ondo asmatu duela.
Hirugarrenik kalea mugiaraztea lortu du, eta lortu du kohesio bat bere proiektuaren inguruan. Ez bakarrik bere proiektura txikitzea, eta hainbestetan esan den Frankenstein gobernu horrek zentzua duela erakusta, baizik eta ojo, alderdi sozialistaren barruan ere, ze alderdi sozialistak bilera importante bat zuen larun batean, eta lortu du, bere aurka edo berekin ados edo bere hildokoak ez ziren paje esate baterako, agertzea Sánchez geratzearen alde, ez? Nik uste horrek eragina handia eduki dula, eta baita ere, Ezker Konfederala hain alternatiba demokratiko moduan hainbeste postulatzea, Podemos gainberan dago, eta Sumarren barruan orain ikusi ikamika daudela, eta nik uste horrek alduntzen dula, eta bihurtzen dula alderdi sozialista berriz ere alternatiba demokratiko bakarra. Eta uste baita ere, bere investidura eta gero, bai Galiziako, bai Euskal Autonomia Erkidegoko eta Katalunia eta Europako emaitzak izango dira ziklo importante bat beretzako, eta bazirudien emaitza txerrak lortuko zituela eta ahul geratuko zela, baina ez zaio horrela ateratzen. Ari, ondo zaio ateratzen, gurean emaitza honak izan ditu, eta hau gertatzen da Kataluniako hauteskundeen hasieran, eta badirudi PSS aukera duela hauteskundeak irabazteko, eta horrek eramaten du europeoetara Sánchez indartsuago, eta ematen du aditzera, ez dela aukera agortu bat gaur egun. Eta gero bukatzeko, uste badagoela testu azpian, beste bi gai mahai gainean jarri nahi izan dituenak, eta horregatik uste dut ez duela erabate borobildu, ze iruditzen zaite gaurkoarekin iragarri zezakela araudiren bat, edo iragarri zitzakela neurriak, esate baterako, orain ahaztuta genuen botere judiziala eraberritzeko nahi hori, eta PPrekin duen liskar horri, eta hori berriro mahai gainean jarri du, eta gainera jarri du herrialde bateko presidente batek, ez? Hor ikusi dugu beste jende bat, bai Ezker Abertzalea, bai Kataluniako independentistak, bai Podemos, esaten lawfarera lehenago ere gertatu dela, horri buruz hitz egingo dugu, baino inor ez da gutxietsi gabe, baina inor ez da Espainiako presidentea, eta jarri du maila internazional batean, Espainian dagoen arazoa zentzu hortan, eta uste horrek ekartzen duela berriz ere eztabaida zentrora, eta uste dut ere Sánchezek markoa kokatzen duela, eta baita ere medioetako fake newsen kontuarekin. Orduan uste bi gai horiek garrantzitsua direla ere beretzako, eta hori erdigunean jartzea, berak nahi duen markoan, niretzako kriston meritua egin dunak, niretzako falta izan zaio, hori benetan neurriak hartzeko ausardia edukitzea. Meriturik ez zaio beraz falta Sánchez presidenteari, Galardiren hitzetan, edo nola ere, gauzak honela, benetan bazuen asmorik Feijóo, Ayuso bera, Ayusok argiago hitz egiten du, akaso komunikazio arduradun ezberdina daukalako, estilo propio badaukalako. Alderdi Popularrak benetan buruan bazuen Sánchez hainbeste teinkatzea, lehen urratsa zen, bere bikotekidea espetxe zigorra ekar dezaken inputazio bat eramatera, hala Sánchezentzat bazegoen bigarren kolpe bat, eta benetan espetxeratzerainoko neurriak hartzera dota nolabaiteko kolpea ematera iristeko prest zeuden Brasilgo adibidea hortxe dago, eta gertuago Portugal edo eta Valentzian gertatutakoek zeresana ematen segitzen dute, batez ere urteak pasata agerian geratu delako, ez zegoela oinarririk, baina kaltea honezkero egina dago, eta kasu batzuetan gainera espetxeraino. Uste duzu horretarako prest egon dela edo egon daitekela, Espainiako eskuina esango dugu, baina honezkero eskuin neko trampatia dela esan genezakegu, ez Trump estiloa delako batzutan, baizik eta trampatia ez dagoelako prest orain hamarkada batzuk adostutako joko horretan parte hartzeko? Batetik Feijóok berak esan du ez zuela zentsura moziorik zehatuko, eskatuko, beraz nahi duela ez, Pedro Sánchez bere pixuagatik erortzea. Ez dakit, niri ere iruditzen zait, naiz eta badakigun kartzela eskaerak eta kartzelaldiak gertatu direla horrelako lawfare kontuekin, ez dakit suposatzen zaion Europari, Hego Amerikari suposatzen ez zaion demokrazia sakontasun bat, naiz eta gero ez izan horrela ez, eta oso muturreko alitzatekela Pedro Sánchez batek espetxean bukatzea. Hala ere, aipatzen dituzun bi kolpe horiek direla eta, okerrezan dago, Manos Limpiasek iragarri du
jarraitzen duela Sánchezen emaztearen inputazioarekin, eta ez hori bakarrik, baizik eta badituzela zantzuak Pedro Sánchez epaitegietara eramatera arte. Aipatzen dute hori, salaketa jarri aurretik, ez? Beitu nola funtzionatzen duen, seinalatu, asmatu inputazioak, eta gero ikusi epaileren batek, ultrain eskuineko epaileren batek irekitzen duen kasua, eta askotan, espetxera iristeko bide luzea berri izaten da, baina nahikoa da inputazio bat, ez da, agenda politikoan lerroa hartzeko eta erortzeko, ordura arte dauden botere kuotak. Beraz, espetxealdi gabe ere kaltea egin aldiote Pedro Sánchezi. Alaxe, Maider, gaurko tarte hau azkenetan dugu, ez dizut agur esan nahi, Sarasuaren elkarrezketa, plazaratu duen iritzia zer esan eman du, iruzkin baita hainbat irakurri ditugu sare sozialetan, badakit ez dela izaten guztiaren erakusle, baina zantzu batzuk bai nolabaiteko haserrea eta eztabaida eragin duela beste behin ere, bertso txapelketa nagusiaren marko hartu du aintzat, baina oro har, marko diskursiboan, ezkerrari kritika egiten dio, egun bertso munduan ahaldundutako emakumeak ere jopuntuan sentitu dira, edo eta behintzat erreakzio bat etorri da horren ondotik, kapitalismoaren alternatiba den hori, kapitalismoaren logikaren baitan kokatzen du kasi Sarasuak. Zaila da, filosofikoki, planteatu nahi duen hori ere, behar bezala ulertzen, ez dakit ondo ulertu zaion, ondoegi ulertu zaion, lerro arteko asko dagoen, ez dugu denbora askorik, baina Maider, zure iritzia jakineko genuke. Bai, nik esan edeten bakarra da, Sarasuak esaten duen banda zabalera hori aurren estua den hortan, emakume batek txapelketa bateko finalean titia erakusten duenean, oraindik jendea asalatzen segitzen dula, orain dela 8 urte, Maialen Lujambio kantatzen duenean gorputz transexual baten ahotsetik jendea oraindik asalatzen dela eta ez dula ondo ulertzen, Anela Bakak laguntasunari feminismotik hitz egiten dionean ez zaiola puntuatzen, berez edukiak ez duelako zer ikusia puntuaketarekin eta beraz arraroa dela, Jon Euria jartzen dela erasotzailea den edo abusatzailea den unibertsitateko irakasle baten ahotsetik eta horrekin komodatzen dula eta jendea ere ez dela erraz txalotzen hasten eta Jon Euria bera kantatzen duela baita ere etak bere zenide bat hilduen norbaiten ahotsetik beraz uste dut oraindik badaudela kontsentsuzkoak ez diren ahotsak eta feminismoak eta gorputz batzuk ere jarraitzen dutela oraindik kontsentsu horretan arrakalak ireki nahian eta ahotsa baldin badute badela orain arte ikusezina ziren toki batzuk okupatzen zituztelako emakume hauek, feminista hauek, gorputz disidente hauek, eta beraiek alduntzeko lan egin dutela, eta horregatik egon dela bertso eskola feminista bat, eta horregatik indutela ekipoa, eta hotz gehiago baldin badute ez dela enbeste gukon iritzia ematen diegulako, baizik eta haiek ere tokia egiten jarraitu dutelako, baina horrek ez du esan egin inondik ere direla txalotzen diren kantaera hegemonikoak, ze oraindik ere badaude bertsolari batzuk, kantatzen dituztela gauza batzuk, eta txalo azkarra eta erreza ematen diegunak, beraz, ezin naiz ados egun Sarasuarekin. Iritzi hau jasota, agur esan aurretik, zer moduz aldirietako trenetan, Maider? Zer moduzko esperientziak ez dakite erabiltzeko iturari duzun, garraia publikoa edo behintzat, hegazkinak gogoko ez dituzunez, trenetan geure kolpez-kolpeko aditua bilakatu zarenez, galdetu behar dizut. Hazen olako saltza, ez da daukaguna abiadura handiko trena, ez dakigu noiz bukatuko den, eta antza, obra horien ondoriez, aldirietako trenak gutxiago, maizasun gutxiago, eta motelago. Haze paradoxa, Gipuzkoako errepideetatik auto gehien kentzeko gaitasuna duen aldirietako trena, geldirik, abiadura handiko trenaren lanek eraginda. Hoxe bera esan behar nuen, nik ez hartzen ibilbide hori, nik ez hartzen Renfea, zen hila sartekoa naiz eta beraz Eusko Trenekin gaude lotuta, baina egia da, gogoratzen naizela, dela urte batzu berriako redakzioan egonean lanean, jende asko ez da iritsi, trena ezakizer atzerapena beti bat zen saltza, tren lerro horrekin, eta orain ikuste albistea gainera, atzo Euskadi Irratian entzunun hori murriztuko dituztela, zer eta HTA-aren ondorioz,
eta ezin da jakin noiz arte, eta bueno, berez, zuk esan dezuna, neurri ekologistatarako balio zezakeen garraio bide bat, eteten da zer eta egunerokoan erabili ezingo dugun tren bat egiteko, eta gainera modu indefinidoan langile eta bueno, bizilagunei traba eragiten die eta behartzen ditu kotxea hartza, ezakin eri iruditzen zait oksimoron bat bere horretan. Maider, gaurkoz adio esango dizugu, datorren astelehenan gaur 8 hemen espero zaitu berriz ere, eskerrik asko, gabon pasa. Eskerrik asko zuei, aio. Bere gomitapenaren zainako. Fermin. Akaso berbara, mezua pasaraziko duzue. Gaurko mendeak eskaini digu, gauza bat zinez polita. Eta esango duzu doinuok, asteburu honetan bertan Errobi 50 urte beteta, bidean Bizkarrean hartuta, bueltan da, kapitalean Bilbo handian gainera, eta kolpez kolpen izan ditugu. Anje eta Michel, entzun duzue, Ferminen sarrerarik ez, baina gonbitea jasoko dutenik ez dute baztertzen, tira, geure gonbitea larunbat honetan, oraindik ere aukera baldin baduzue, Euskalduna jauregian, ikur eta lekuko historiko den horretan izango direla Errobi taldekoak eta Euskal Memoriaren lekukoa, musikala, rockeroa, aldarrikatzailea eta geurea jatorra noski baietz. Polita eta gozoa eta ozena bezain galanta. Bezala, beti hor gaude, forman, atzo egin dugu entsaio orokor bat bikaina. Ez dakit, formal esan dezu eta handiek begi altxatu duela, Hori bakarrik diot, formal edo. Forma gordez, Bai. Eta Gure adinarekin noski. Baina, eta uste dut errepertori merezi dula erakustea berriz, bereziki belaunaldi berriei. Entzuteko, aiton horiek nola jotzen zuten duela mendi erdi bat. Harritu gilitzen naiz ikusten dutenean, 6-7 urteko gaztek kantuen hitzak bazkitela, eta hori. Hor, ez dut zanai arrotasun berezi bigabe, benen hor zen izutu koino, ez dut debaldetan egin lan hori, urtetako lan hori, hor gelitzen da, ez? Bai, hori... Ez da ez debalderako izan, eta izue, elkarrezketa osorik ikusteko aukara duzue kolpez kolperen webean, ameka.eusen, badakizue geure atalean sartu, bertan aurkituko dituzue elkarrezketa guztiak, aktualitate bizak, analisiak zenbat gauza. Edonola ere, esan digutenen artean, euskararen biziraupena, inoiz baina gehiago ikasi, baina erabilera non geratuko ote zaigu. Edonola ere, Ipar Euskal Herritik datoz, eta ez dugu ahaztuko, Ipar Euskal Herriko 3 lurraldetan zenolako apostua egin duten bertako ikaslek eta urratsak ere ematen segitzeko asmoa badutela. Gaurkoz oraino heldu gara, ez dizuegu Kataluniako hauteskundeen aipamenik egin, baina tira, aitzaki honekin Bartzelona aldera goaz, zetakek baita katalanez ere, asteburu honetan arrasto utzi du Apolon. Gu bagoaz, bihar bueltan badakizue, eskerrik asko Bestalden izateagatik. Otros beats que fa una vida entre les mans per poder-ho entendre, per poder-ho mesurar. Entre carn i os tens una intempèrie dins del cor on jo vull dormir. I sé que em pots abrigar, i sé que puc haver